Eguerdi hon, nik uste lehenbizi importantea dela ere kokatzea nik natorren, ze justu Mariakin saioa hasi aurretik esan dute bi albotakoek, bueno, gazteak erdian, eta nik esan jo, igual ni diferentziaz nahi gazteena, eta bueno, 24 urte dauzkat, eta nik esan nuke gatazkaren edo euskal gatazkaren une gogorrenak edo bizienak behintzat zuzenean ez ditu dela bizi izan, baina kontzientzia daukadanetik kontatu didaten errelatoa edo osatutako iruditeria behintzat modu aktiboan gatazkan parte hartu duten horiena erabat maskulinizatua eta gizonek osatua izan dela. Orduan, gazteagoan nintzanean, hasi nintzanean herriko preso batzuei bisitan kartzelara, konturatu nintzen, ostras, sortu deten edo buruan daukadan iruditeri hau ez dator bat, bisitetara joaten naizenean topatzen dudan errealitatearekin, ez? Diala emakume asko, ama asko, emazte asko, bikotekide asko, araba batzuk ere bai, eta orduan hor desfase bat dago errelatoaren eta kontatzen denaren eta errealitatearen artean. Horrek esan nahi du, agian gatazkan zuzenean inplikatuta proportzioan gizonezko gehiago egon direla, baina ondorioak jasan dituztela emakumeek ere, eta gero saiatuko naiz harritzen denbora ematea baldin bait, ez bakarrik ondorioak, baizik eta biolentzia zuzena ere jasan dutela emakume hauek, eta aldiz ikusezinak izan dira eta orain arte ez ditugu gure kontaketan sartu. Gauza bera edo irakurketa bera, zuk aipatzen zenuen espetxearen kanpoan dauden emakume hoiekin aritu naizela lanean, baina gauza bera gertatzen da kazetari bezala lanean hasi naizenean eta bueno, garai horietako indarkeria diferentetako biktimak elkarrizketatzen asterakoan, Demagun Galen biktimak, Demagunetaren biktimak, beti ere burun daukagu alargun bat edo alaba bat kontatzen bere aita edo bere senarra nola hil zuten edo zein nolako violentzia jasan zuen, eta klar, momentu baten eta zuek, ez da? Noizbait egin diegu galdera hori alargun horiei, alabei horiei, behaiek zer nola bizi izan duten gatazka, ze ondorio bizi, zer eragin dien edo ze ondorio eragin dizkien beraiei sujetu bezala, ez? Ez bakarrik biktima bezala, eta bueno, horrekin bueltaka gogoa sartu zitzaidan ba, kontatzeko eta gure errelatoaren edo memoria osatu bat egin nahi dugun honetan ba, emakume horien ahotsa ere sartzeko, zesan eten bezala gatazka, euskal gatazkaren iruditeria uste dut oso markatua dagoela parte hartze aktiboa gizonezkoek egin dutenaren ustearekin, eta aldiz zaintza lanak eta bueno, Maitale onaren lanak eta beti bestearen atzetik edo bestearen segika joan behar duen hori oso feminizatua. Hortaz esango nuke eta esaten dute beste teorilari batzuk ere, hau ez denik asmatu, gatazkaren egoeretan roloe maskulino eta feminino horiek eta estereotipo horiek are gehiago indartzen direla. Eta gainera gertatzen dena da, gatazkan inplikatuta senideak eduki dituzten emakume horiek, bai alde bateko eta bai besteko horiei, eta horiek egin duten lana maitasun bezala definitzen degula. Nik esaten dut, bale, bai, maitasuna izan daiteke, baina goazen maitasun hori politizatzera, ez da? Goazen maitasun horrek ze eragin dien aztertzera, eta beraiek ere nola parte hartu behar izan duten azkenean egoera hori aurre egiteko. Zaintzailearen eta maitalearen rol hortan iruditzen zaiten kasilatu ditugula, bai alde batekoak eta bai bestekoak, baina ez diogula eman behaiei ahotsa. Eta ahotsa ematerakoan eta ikerketa hau egiterakoan, eta bueno, orain segitzen detenean elkarrizketak egiten, ba, Andrea hauek ere hasieran, elkarrizketaren hasieran bez, baina nik hau egiten dut maitasunagatik edo nik hau nire semearen gatik egiten dut, edo bai, bueno, ni arduratzen naiz bisitaz, medikuaz, abokatuaz, elikadura ea nola daraman, fisioterapeuta ea daukan, bere hilo bezarduratzen naiz, ta. Eta, baina ama nahi zelako. Eta gero, elkarrezketa bukaeran, zera, joe, baina horre denak denbora kentzen dizu zure egunerokoan, eta hori dena lan bat da, ez? Osea, hori gabe zinezkoa da barruan dagoena bizirautea.
kasu honetan kartzela baldin badago, baina demagun biktima baten alarguna dela, ez? Zuk egiten duzun guztia beharrezkoa da, hildako horren memoria biziko bada, ez? Eta orduan uste eta horri ez diogula behar besteko garrantzia eman, eta horregatik esaten dut ikusezina direla ez hori bakarrik emakume hauek ere, naiz eta behiek ez parte hartu zuzenean, biolentzia bizi izan dute. Albo kalte bezala definitzen dugu eta pentsatzen dugu, bueno, ondorioak zuzenean, bagiago agian gizonezkoek edo zuzenean parte hartu duten horiek bizitzen dutela, baina andre hauek biolentzia jasan dute, bai biolentzia politikoa modu ertxi-ertxian esaten dugunean, zerronda luzea da, baina poliziaren jarraipenak izan dituzte, ukipenak, mehatxuak, polizia haien etxera ba, joatea, imaginatu, baneukan elkarrezketatu bat, ba, polizia zazpi aldiz etorri zaite etxera. Jo, eta, ostras, hori errepresia da ez, edo nire senarra mehatxatuta zegoen, eta jun behar izan ginen Alakantera bizitzera, hori leku aldatze behartu bada, eta zu, atzatik joan zera ez, ondori horiek noiz aztertuko ditugu edo noiz errekonozituko ditugu. Gehien errepikatzen dena beldurra da, beldurrez bizi izan dira emakume hauek eta ez zaien ez errekonozitu beldur hori hain justu gizonezkoak izan direlako modu zuzenean parte hartu duten horiek edo lehen lerroari bakarrik erreparatu diogulako hain arte. Eta bada beste biolentzia bat, emakume, edo, modu seksualizatuan jasan duten biolentzia ditzen diodana, emakume izateagatik oso modu berezituan jasandako biolentzia. Eta nik uste denok buruan izan dezakegula, bikotekidea preso duen emakume horrek, erabakitzen duenean bikotekidearekin austea, eta inguruak nolabait alboratzen duenean, edo funtzionariak ukipenak egiten dizkionean, edo bere senarrak bizkartzaina duelako berak ere bizkartzaina izan behar duela, eta intimitatea urratzen zaionean, biolentzia hori guztia biolentzia da, baina modu hortara jasaten dute emakumeak dialako. Eta bestelako ondorio eta kalte batzuk ere izan dira, psikologikoak, leku aldatze behartuak, intimitatearen urraketa, eta bukatzeko, hau guztia azalduta, ez nire galdera da edo honi erantzun bila nabil azken denboran, orain errelatoaren gatazka edo deitzen diogun hontan, zer gertatuko litzatekean alde bateko eta bestekoen arteko talka hortan errelato bat osatu nahi beharrean, nahi izan beharrean aldatuko bagenu eta jarriko bagenu sexu genero sistemaren araberako kontaketa bat eta alde batean gatazka guztian parte hartutako gizonezkoak edo jarriko bagenitu eta bestean emakumeak. Nik uste bi aldetakoen bi alde zurrun horiek hautsiko liratekeela eta bestelako errealitate bat eta oso interesgarria aztertuko genukela. Eta bukatzeko, batzun eta besteen ahotsak jaso ditugu, baina esaten bezala nik ez dut bizi izan zuzenean, baina badago elkarrizketatu nuen emakume bat, Rosa, eta nik uste oso ondo adierazten dula esaldi baten, ontxe, aletzen saiatu nahi zen, eta erderaz esaten du. No son miedos pequeños. Yo cuando alguna vez se ha hablado alguna vez de conferencias que hemos ido de terrorismo, yo siempre digo lo mismo. Digo, terrorismo es el que están ejerciendo ellos, al menos conmigo. Como yo, habrá 100.000 más, pero a mí esa gente, sin comerlo ni beberlo, por el único motivo de tener un familiar directo con el cual yo no he querido perder el contacto, me han tenido aterrorizada, y me han tenido en sus manos, y me han tenido vulnerada totalmente, y eso sí te jama el tarro. Jamás le he echado la culpa a mi hermano. Y es más, hoy soy la tía más vaga del mundo, pero si hoy me tocara volver a hacer todo lo que he hecho, vamos, lo haría con los ojos cerrados. Baina pixkate Maria kaipatu dunaren aritik, nik uste ten interesantea dela aztertza ezain beste ze gauza potolo egin dituzten andre hauek, ze gainera gauza potoloak egin dituzte hori ere, esan behar dut. Baina baita ere eguneroko horri, min horri, gatazka horri eta azkenen barruan egon edo nik esatet gatazkaren periferian egon diala, baina aldiz gatazkak zuzenean zeharkatu dituela eta erdi-erditik zeharkatu dituela behaien bizitzak eta behaien gorputzak, orduan egoera ambivalente hortan nola egiten dioten aurre egunerokoari. Uste dute importantea dela ere, Mariak komentatzezunaren aritik, emakume hauek
berriz biktima bihurtzeaz gain, bueno, aitortzea, eragiteko gaitasun bat eduki dutela, eta baita ere agentzia edo bueno, moldatzeko eta aurre egiteko praktikak ere abian jarri dituztela. Ze gaina, nik uste importantea dela ere emakume hauen kasuan azpimarratzea, biktima izaera aitortzeaz gain, aitortze zaiela biktima izaera behaien senideren edo lagun bat izan delako biktima, alegia ez bai, bigarren salto baten aitortzen zaie biktima diala. Orduan, berriz biktimizatzea ez izango litzateke hirugarren aldiz biktimizatzea, eta ez aitortzea beraiek eragiteko eta aldaketarako dakaten gaitasuna. Praktika resistente horiek askotan beraiek inguruan saretuta edo inguruan babestuta egiten diote aurre egunerokoari, dela familian, dela lagunekin, baina baita ere askotan momentu baten beraien identitatea alboratu behar izan dute eta beraien nortasunari uko egin diote, ba, demagun lanean aurrera segitzeko, banekan elkarrizketatu bat, esatezula Ibanekin pasatzen 7 urte bere semea ikusi gabe klandestinidadean zeolako, eta beha bazekin alde intzula bere semea, baina isil-isilik segituzun aurrera ez, eta semea nun dago, ba, bueno, Erasmusen, eta bazekin, ez zegoela Erasmusen, hori bueno, horri aurre egin behar diozu eta hortako borondatea ere eduki behar duzu aurre egiteko, eta sare potente bat eta nik deitzen dioten isiltasunaren disiplina. Uste dute hori izan dela emakume guzti hauen gaitasun handienetariko bat eta aldi beren penitentzia handienetariko bat isiltasunarena. Baina horretaz gain uste dute azten degula ere emakume hauek politikoki antolatu direla. Kontua da, bueno, nolabait ulertzen degula behaiek modu pribatuan eta senide eta lagunak eduki dituztelako, ba, etxe kontuak izan direla eta ez da publikoan errekonozitu, baina bueno, Euskal Presoen senideen elkarteetara jotze bat ema dugu, gizonezkoak egongo dira eta segurazki agian pankartan ere bai, baina hori egunerokoan aurrera eramaten dutenak eta antolatzen direnak emakumea dira, eta gauza bera gertatzen da etaren biktimen taldeekin. Nik uste dut protagonista nagusienetakoak emakumeak direla, eta aldiz ez diogu aitortzen horri parte hartze soziopolitikoaren kategoria edo, eta antolatuta egon dira, ez hori bakarrik, ezakit bueno, gustatuko litzake ere galdetzea ea ahotsak bezalako ekimenek edo Glencreeko topaketek edo emaguneak ere uste zuen jaso dutela behar besteko errekonozimendua. Nik uste dut askotan, bueno, ekimen edo egitasmo polita bezala bai, baina kasi anekdotiko bezala geratu diala, eta bueno, bakegintzarako ez zaiola eman behar besteko garrantzia. Eta hau ez diot nik bakarrik, eta berriz ekarri nahi ditut elkarrizketatutakoen ahotsa, ze importantea iruditzen zait ere hemen bueno, aritu edo aditu ez gain protagonisten ahotsak ekartzea. Eta galderaren bigarren partea zen, bueno, egiten dituzte gauzak, ze gauza egiten dituzte, baina sentitzen dira errekonozituak edo ze egin dezakegu min hori osatzeko. Eta hemen tartean Arantxak, preso baten amak, denak izen asmatua dira, baina esaten zidan, ez? Inoiz ez gara errekonozituak sentitu. Nola sentituko gara dakagunean dispersio bat, dakagunean hau dena eske gurekin nahi dira. Ez bakarrik zigorra barruan dagoenaren zat, zigorra da guretzako ere. Badakita ez dekalde egiten ari dian, bidaietan gure bizizan arriskuan dagoela, ekonomikoki zesangire egiten ari diran, hori soberan dakite. Eta ez gara inoiz sentitu errekonozituak. Eta ez gara inoiz sentitu errekonozituak ez instituzioen gatik, ez dute inoiz aitortzarik jaso erakundeetatik, baina nik uste norberaren taldekoen gandik ere ez dutela kasi orain arte edo orain pixkanaka aitortzarik sentitu. Nik uste honi buruz hitz egin behar dela, mahai gainean jarri behar dela, errelatoaren gatazka eta memoria eta hau dena osatzen orain kasi presak ari gean hontan egiten ari diala urratxo batzuk, baino berriz ari gala kanpoan uzten emakume hauen ahotsa. Ez dut esaten meloiak ireki behar den dianik ireki behar dialako eta minak iraunarazteko, uste dut hori prozesu, osatze prozesu luzea izan behar dela, baina zauriak konpontze bidean hori buruz hitz egin behar dela eta publikoan errekonozitu behar dela. Eta hori esatezun Joyesen lagun batek ere esaten zian, ez? Azkenean hitz egiten ere ze poza hartzezun honi buruz hitz egiten zanean. Esatezun,
iten deten balorazioa da merezi izan dula, honi guztiari buruz hitz egitea esatezun. Eta gero aurkitu detena izan da, institutuetan Joyesi buruz hitz egitean, 15-16 urtekoak, Joyesen liburu irakurritakoak batzutan, aizun neskak iten dituzte galderak eta esaten dute, zeinen aurreratu da zen Joyes bere garairako. Alakoetan ikusten duzu merezi dula gauza hauetaz hitz egitea. Ni memoriaren oso aldekoa naiz, atzetik dagoen hortan gare oinarrituta beti, eta hortik beti asko ikasi leike. Eta bai, sentitzen dut hori, merezi izan dula eta merezi dula hitz egitea gaiaren inguruan. Asi que nik uste, errekonozituak sentitzeko bide honetan beharrezkoa dela hitz egitea, beharrezkoa dela entzutea ere, eta emakume hauen bizipena, gatazkak eta bizi izandako biolentziak, bueno, ba, gure memoria hurbilean ere txertatzea. Eskerrik asko.